Kontxako bandera irabazi duen iparraldeko lehen patroia da Joana Alzuet eta berekin batera ontzian arraunean Maider Bejo izan da. Lapurtarrak biak eurekin izan gara arraun lagunaken asteko oso honetan. Arratsaldeon ikusentzuleok, Joana eta Maider txapeldunekin egoteaz gain gaurko saioan Frantziak duen zorraz arituko gara. Hain zuzen Xabi Larral ekonomia adituak arazoa esplikatuko digu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Atzoko mobilizazio eguna arrakastatsua izan da Ipar Euskal Herrian. 4.000 lagun inguru elkartu dira Baionan Frantziako gobernuaren politikak salatzeko helburua izan duen manifestazioan. Austeritate politikekin bukatzeko eta bereziki egiazko politika ateramatea, justizia soziala eta fiskalaren alde. Erakusteko gobernamenduari eta mandatzen gaituztenei, haserre garela eta ez garela ahasfidatzen eraten dizkiguten gauzetan. Baina mobilizazio eguna goizetik hasi zen. Dena blokeatu mugimendukoek Biarritzeko Lusuzko Hotel Lupaleseko sarrera blokeatu baitzuten. Bertan poliziak 2 pertsona atxilotu zituen. Hain zuzen mugimenduak atxilotutakoi sostengoa adierazi zien arratsaldean komisaldegian egindako elkarretaratzean. Bertaratu baino lehen Baionako C bankua eta Apple Store denda blokeatu zituzten. Oro har politikaren aldaketa aldarrikatu duen greba egunaren eragina garraio, hezkuntza eta osasun arloan nabaritu da. Frantziaren zorra aipagai sekulan ez bezala dena den egiazko arazoa ote da. Kontrolpean ez den zor bat, ez da egokia. Baina inbertsioak egiteko, geroari begirako parioak egin ahal izateko, zorra ezinbesteko da. Transizio ekologikoa, hezkuntza eta osasungintza bermatzeko eman dezagun. Zorra bere horretan ez da kaltegarri eta beharrezkoa da. Hain zuzen ere, geroari begirako inbertsioak ez dira egiten zorpetu gabe. Baina nara, gaurko egunean Frantziaren zorra 3.000 eta 355 milioi eurokoa da, badu menderdian diru gehiago sautzen dela biltzen dena baino, jaz Frantziak eurozonako defizita handiena zuen, Emmanuel Macron agintera teldu zenetik zorra 157 emendatu da. Autu politiko batek utxe egin du Macronek poderea hartu duenetik, eta da ekonomian egiten da eskaintzaren politika. Eta zein da hori, garen dugula kapitaldunak, dirudunak, enpresa handiak, horien mesedetan beraz kokatzea politikak, esperantza batekin, eta da guzti horrek bultzatuko dituela inbertsioak eta gero enpleguak. Ikusten duguna da politika horrek ez duela eman espero zituen fruitu guziak. Ezkerreko ordezkariek Zuckman tasa proposatzen dute aberatsenek gaur baino gehiago ordain dezaten zergatik ote. Ikusten dugu, hartzen baditugu 1996ko aberatsenak ziren 500 familiak, haien fortunaren zamak, ordu hartan pisatzen zuen Frantziako BPG-aren 6%. 2024 garen urtean, pisuri bilakatu da 52%. Hor da porrota, hor bada politika bat, politika ekonomiko bat, ez duena espero zen hazkundea ekarri, eta hazkundea ez delarik espero den neurrikoa, bezuk zerga batzuk apaltzen ditutzunean, ez duzu lortzen konpentsatzen produkzioaren hazkundearen emendatzearekin hori. Gobernuak finantza sistema bankuak salbatu dituela Ukraina eta Covidaren krisiek eta zenbait zerga apaldu direla, horiek guziek ez diote deusonik ekarri Frantziari. Kontxako bandera irabazi duen iparraldeko lehen patroia da Joana Alzuet, titulu ederra. Eta patroi onenaren saria ere eskuratu zuen igandean.
horretzain naiz, neguan berari esan dugu beste lagun batekin. Eta begiratuko duzu patroien lehiak eta hor zein postua hartuko duzu. Eta bera, ez batez, naiz bat ere horretan azken estropada baino lehen etorritan egana esan. Maider, gaur ezakitzen bat buntu ateratzen bai baduz, 3. edo 2. postua izango naiz. Eta gaur kontsako bai, iparraldeko lehen patroia, baina ere patroi onena, beraz, uste du ez duela ulertu maiota etorri denean, hartu du maiota eta ikusi du bere aurpegian ez zen ulertzen patroia onena zela. Ez duen hori pentsatu ere, baina egia da Maiderrek ejan duenean eta gero komentatu dutenean egia da. Eta bere esanetara aurten arraunean, Maider bereo. Astapenean ordezko gisa iritsi zen Arraun Lagunakera, baina titularri bilida azkenean eta 2023an, 24an eta 25an 3 urtez jarraian irabazi du Kontxako bandera. Abantailarekin atera ziren igandean, lasaiago bai, baina hala ere dena ematera atera zirela diote. Beti gehiago nahi dugu ekipe horretan, bai bandera, beraz, orain errekorra edo historia edo beste zerbait, beraz, ez bai lasaitasun bat, bai maina ez erlajatu ara ere. Gia da, bai, lasaitasun bat, nire partetik behintzat ekarri duela pasaden igandean, ezakit oso seguru atera ginen, 10 segunduko tarte hori garrantzitsua izan da, ala ere. Segundu asko dira azkenean eta bantail polit batekin atera ginen. Baina ez gira bat ere uste dut konformatu horrekin eta atera gira 0 segundu baginitu bezala. Baina ez da denak kolore arrosakoa izan. Joanak 2023an irabazi zuen Kontxa, baina orduan taldekide gisa ez baitzen traineruan joan. Eta ez zuen bandera hain bere sentitzen. Iaz Arrauna uztea erabaki zuen eta aurten patroi gisa itzuli ostean, bandera hau bai bere sentitzen du eta gozamena izan da. Oso desberdina da niretzat. Postua desberdina da eta bizipena eta bikoiztua da dena. Ospakizunetan ere gozatu dute eta jendearen berotasuna sentitu. Eta kamisetarekin eta entzun genuen, aupa Arraun, hori kaldetan, bai? Eta hori bai lehen urtea da olako afizioa gure atzean dela. Bai, jendea bildu da eta Etxabek aipatzen zuen ere egia da sentitzen dela urteak aurrera joan ala bortxaz emaitzak eta garaipen guzti hauek azkenean atentzioa deitzen du jendeari ere eta pentsatzen dut Donostiak jende bat ere identifikatu dela edo klubarekin eta... Denboraldi biribila egin dute liga ere irabazita eta arrakastaren gakoa taldeko giroan dagoela diote. Ekipo teknikoak egiten du kriston lana. Etxabe, Alberto eta Jacobo da hirukote oso on bat, edo ezakin dolejan, haiek sekulako lana egiten dute bakoitzari alduten onena ateratzeko, eta gero pentsatzen dut badirela kristona jaunlari eta pertsonak ere ekipo hortan, eta koktel guzti horrek egiten du loratzen dela trainerua eta hainbeste urtez ere irauten duela. Hola. Beti Etxabek esaten du gure sekretua aldagela dela. Elkarrekin lortu izana sari bikoitza da. Behitz elkartu gira, ez duen espero, baina elkartu gira eta bakoitza gure lekuan, gure desafioarekin eta da historio bat borobiltzen duena, ez dakit, polita, borobiltzen du gure bilbidea. Bai, lateko lehen estropada elkarrekin tostakiregin. Portugalen. Egia da. 2018an. Zorion mezuak jaso eta jaso jarraitzen dute bi arraunlariek. Lateko egoitzan 2018an hasi ziren toki berean zoriontasuna partekatuz. Kanta proiektu kultural berria, Frantziako estatuko hizkuntz gutituetan diren kantuak eta musikak sustatzeko edabide publikoetan eman dezagun bizikitoki mugatua baitute.
Orain elkarlana, Euskal Herria, Korsika, Bretania eta Occitania bezalako herrialdetako artisten artean 2 urte atxegarantetan etxegoien lan hortan ari direla. Orain bira handia dator, kontzertuak eskainiko dituzte denek elgarrekin, lehena atzoarratxean senperen izan zen Inarria baserrian. Ondoko egunetan, Frantziako telebistak eskainiko du kantaldi hau, noizbait etxeunek Euskal Telebistak ere bai, kanta elgarrekin urrunago joateko, anistasuna eta gure mintzairak sustatzeko, bertzeak bertze, Francis Cabrel artista ospetsuaren inguruan ere izan ontsa, eta asteburuan.